eskerrik asko etortzeatik de bai, han ikusten dut fondo zurbil. Bueno, pixkat, hasieran planteatzen nun, esplikatzea zein dan helburua, novela honen helburua, mintzat bultzatu ziana idaztea. Neko txikitatikan ibili izan naiz idazten, erabatea edo bestea, baina historiako karrera idazten ikasten nahi nintzen azkenengo urten, pixkat italiatikan Erasmus programatikan bueltatuta esan nun. Bueno, enberdeu novela bat edo ipun bat edo dana alako zerbait idatzi berdeu. Eta pixkazan gogoeta bat itea historian ingurun nik zer ikasi nun nola ze pertzepzionezkan historiaren ingurun eta eguneko bizitzan bai nizaltakit politikariek edo politikariek nola erabiltzen zuten historia hausnartzea. Hortikan hasi zen, gogoeta batin, hausnarketa batin historiaren ingurun eta gau pixkaten behar dekoratu bestelako historia. Junda alderantziz, historiakoak pixua galtzen junda eta gainontzeko trama guztia irabazten eta nik uste hobeako, zer bestela tostoi bat izango zen bestia. Orduan, gaiak leirek esan ditunak, nik uste ez nuke gehituko, ez kenduko bat behare. Egunerokotasunean batez ez dago 2012-2013 garren urteetan kokatuta eta garai hortan egunerokotasunean zauden gaiak iraganen zama, historia, memoria, genero harremanak eta horrelako gauzetaz aparte. Alare, ezin askoz esan, leirek esan duen bezala, ze bestela misterio guztia desagertuko zen eta orduan etzun mereziko liburu irakurtzeak, ja hemen spoilatu gai deu. Bestetikan, baitare, zergatik, haude leirek elkartu ginen uste, galdetzen zela zeatik, Sara zeatik, 35 urteko emakume bat, katalana gainea, Italian bizi da, ez daka inungo loturarik zait, nekin, zentzuaten eta izenana simplea da, gazte izen hau pixkat hango taberna baten Unibertsitate alboan neon justu klaseki denun lagun batekin, Sara izena dut, eta esan zian jarri zu Sara izena eta hola izan zen. Ez genuen bitan pentsatu eta gero ja hola juntzen. Eta beste guztia izan zen pixkat erronka. Alden du nintzen guztitikan eta aldan perfilik diferentena, baino baitare manejan ezakena sortzea. Eta lotura bakarrenetako bat historia beha izatea, historiako irakasle baita. Alare, pertsonai dezente agertzen diala, betire garrantzia irabazi edo galtzen dutenak Saran arabera. Sara interesatzen baldin bazaio pertsona bat garrantzia irabazten du momentu batean eta bestela gutxitzen jute zaio. Eta gero, pixkat, askoz ez dakitelako olako gauzetan ze gehiago esatenan ezaugarrik aipatu ditu eta hortan pixka sakonduko nintzake. Batetik bai daudela esan duen bezala leirek detaile eta erreferentzia asko. Erreferentziana ez dakit askotan gustatzen konparatzea zerbaitekin eta batzutan hartzen ditut eszenak edo beste toki batzutatik moldatzen ditut eta orduan erreferentzia horiek sortzen ditut, gehien bat dianak ezakit, gaur egungo kulturakoak edo serieak, pelikulak, liburuak, ez dakizainek esan duen esaldik eta holako gauzak. Baina beste batzutan, estena bat itian detaile asko bakit sartzen ditutela, ez emateko irakurlei batzutan, esate ziaten, Sarrion handiak esan azula, utzi bat zaiola irakurlei pentsatzen, no? Irakurtzen dunakin zerbait imaginatu ezala eta ez dena mastikatuta eman. Nio batzutan nahi izaten nun, hemendikan ez du lujoik eukiko irakurleak eta nik imaginatzen bezala imaginatzeko bat detaile guzti horiek sartuko ditut. Eta batzutan horreatik naiz detaile asko jartzen dituna. Gio beste bat, jauzia denboran
pixkat badi joade bai gogoetatikan historia ningune ez da, gaur memoria historikoa eta oroitzapenak, eta olako akademia mentzat badakit asko debatitzen den gai batzuk diala memorian kontuak, eta zer esanik ez de bai eguneroko errealitatean ez da, akademiatikan kanpo. Gerra zibila dela eta, frankismo dela eta mila gauza. Hor da, gogoeta bat, azkenean, ez detaileak ere hortan sartzen dira, baina evokaziorako dauden detaileak, kanta bat, edo imagin bat, edo esaldin bat, edo mila daude, momentu batean evokatzen duna, gehienetan da Sara, beste denbora batea. Eta hor dut da jolasoi, nun, errealidadean bertan lotzen dian iragana, oraina eta etorkizuna, eta hor nahasketa handi bat sortzen da, eta batzutan ez dakizude ze garaitan, gaina saltuak ondo ina daudela esan du Leirek, ados, esaten malin badit, konforme. Eta hor du, bai nahazten dela batzutan, eta gero dago beste espazio bat zaten da asko, eta ez du laik bat, baina importante iruditzen zait fantasiarekin da jolasten dela. Dena ez da, uste dut ematen dula batzutan libertade bat nahi dana, ez justifikatu gabe, baina justifikazio lausogo batzukin jolasteko aukera fantasiak, eta bueno, gustatzen zaide bai, eta fantasiako estenak edo keinuak edo badaude.